Zurituta esnatu da gaur aiaraldea, elurra mara-mara egin baitu gauean, elurtuta daude eskualdeko txoko gehienak. Elurrak guztiz baldintzatu du aiaraldeko egunerokotasuna. Goizeko lehen ordutik hainbat arazo egon dira eskualdeko errepidetan eta baita tren zerbitzuan ere. Hainbat ikastetxek klaseak bertan bera ustea erabaki dute baita. Arazoak arazo, paisaia ikusgarriak utzi ditu elurrak eskualdean. Herritar ugari irten dira kalera neguaz gozatzera. Eguerdiko 12etan emanda amaitutzat alerta laranja. Arratsaldean aldiz, alerta hori aktibatuko da, haizeengatik.